Hola. Bueno, egunon guztioi, egunon, ni Jon Iraola naiz, Eibarko alkatia, eta ongi etorriak izan zaitezte Eibarko udalaren pleno areto honetara, badakizue Eibarko udaletxea zeuen etxea dela, eibartar guztion etxea, beraz, ongi etorri, eta badakizue gaur pleno areto honetan ekitaldi berezi bat daukagula, agenda 30 inguruan, eta zuek aurten horren inguruan egin duzuen lana ikusteko, eta ziur nago oso interesgarria eta aberasgarria izango dela. Benetan esaten dizuet, bihotzez esaten dizuet, gaur hemen gauden guztiok oso pozik gaudela zuek hemen gaur ikustiaz, eta zuekin ekitaldi honetan parte hartzeko aukera eukitziagatik. Ni ez naiz asko luzatu bihar, segiduan hasiko gara plenuarekin, baina bai, lehenik eta behin eskerrak eman nahi dizkizuet aurten egin dozuen lanagatik, badakit esfortzu handia egin dozuela, lan pilo bat egin dozuela proiektua aurrera eramateko, proiektua bultzatzeko, beraz eskerrik asko, eta ziur nago gainera egin dozuen ekarpenak eta aurkezpena primerakoa izango dela, horregatik zorionak, eta bestaldetik bebai eskerrik asko zeuen irakasleei, euren laguntzarik gabe proiektu hau ezingo genuke proiektu hau aurrera eramatia, beraz irakasleei bebai eskerrik asko. Eta, aurten landu duzuen gaia nire ustez oso interesgarria da, janaria alferrik botatzia, alferrik galtzia guztion ardura da eta edo guztioi kezkatzen gaituen gaia da. Arazoa da, gainera, bai herri mailan, bai globalean, eta horregatik landu dituzuen ideiak, ekarpenak, proposamenak, eta nolabait egoera bideratzeko ahal denean behintzat, ziur nago oso importantia da. Nire partez besterik ez, orain pasauko diotitza Eba Juez zinegotziari, Eba Juez da Eibarko udalaren ingurumen zinegotzia, eta Eba, nahi duzunean, zurea gaitza. Eskerrik asko alkate jauna, Jon. Egunon, berak esan du ni Eba Juez naiz, ingurumeneko zinegotzia, eta nire izenian eta baita gainontzeko zinegotzien izenian bebai eskerrak ematen dizuet, ongi etorriak udaletxe ontara, bilkura areto ontara, eta zorionak baita ere, egin duzuen lanagatik. Niretzat elkarlana oso garrantzitsua da, elkarlanaren bitartez emaitza hobiak lortzen diralako normalian behintzat bizitzan orokorrian. Eta zuek egin duzuen proiektu hau, egin duzuen lana, elkarlanaren adibide bat da. Zuen artean, elkarlana egin duzue, irakasleekin ere landu duzue, gurekin gaur, elkarlanean gaude, eta elkarlanaren bitartez gauza asko lortu daitezke, izenak esaten duen bezala guztiok batera. Niretzat, bi balore oso garrantzitsu dare eta dira konpromisoa eta empatia. Proiektu honek hori erakusten du eta gainera esfortzua ere adierazten du. Konpromisoarekin, empatiarekin, zuek egin duzuen lanarekin pertsonak laguntzen ditugu eta baita ere ingurumena zaintzen dugu. Landu duzue eskola agenda 2030 barruan, landu duzue janariaren xahuketa, elikagaiak alperrik ez galtzea, eta horrek konpromiso eta ardura handia adierazten du. Ez gara gehiago luzatuko, zuek zuen aurkezpena entzuteko eta ikusteko irrikitan gaudelako, beraz, nahi dozuenean ekitaldi honekin eta zuen aurkezpenarekin hasiko gara. Eskerrik asko. Kaixo, egunon guztioi, gu Fatima eta Marua gara, 6. mailako ikasleak eta Amainako herri eskolatik gatoz. Hemen bildu gara udalbatzarrean Eskola Agenda 2030 proiektuaren barruan aurtengo ikasturtean egin dugun lana aurkezteko.
Iazko ikasturtean hasita, aurten ere garapen jasangarriko 12. helburua, ekoizpen eta kontsumo arduratsua lantzen egon gara. Aurtengoan esku hartzean zentratuz. Hau esan da, gaurko saioarekin hasiko gara. Eskerrik asko. Aurreko ikasturtean, ekoizpen eta kontsumoarekin lotuta hondakinen inguruko diagnostikoak egiten dituen eskoletan. Diagnostikoaren ondorioak batzuk hauek izan ziren. Behar den baino elikagai gehiago erosten dela, sukaldatzerakoan kantitate asko erabiltzen dela eta soberan gelditzen den janariarekin aprobetxatzeko moduan topatu dezakela. Gainera, ekoizpen eta kontsumo arduratsua lotutakoak hainbat proposamen ere egin dezakion udalean. Kaixo egunon, niri uste dut jadanik ezagutzen nauzuela, ni Vanessa naiz, udaleko ingurumen teknikaria, eta nahi nuen pizkatxo bat azaldu iaz egin zenituzten proposamenen jarraipen hori, ez? Alde batetik, daukagu garaian garaikoa kontsumitzaren aldeko sentsibilizazio kanpaina martxan jartzea. Honen inguruan, esan behar dizuegu, iaz, azaroan egin izan zen azokatik mailara izeneko kanpaina bat edo tailer bat, Gipuzkoako azoken sarearekin elkarlanean, eta aurten berriro ere nahi dugu horrelako beste kanpaina bat egin, beste tailer bat egin. Gero, herriko jolas parkeak estaltzea. Honekin lotuta, Urkikurutxekuan ari dira edo ari gara obra bat egiten, parkea estaliko dugu, eta gure asmoa da poliki-poliki horrelako proiektu gehiago egin ahal izatea. Hondakinen inguruko hitzaldia edota formakuntzak egitea. Hondakinen gaia badakizue mankomunitatearekin batera lantzen dugula, eta kasu honetan, mankomunitatetik hainbat kanpaina abiarazi zituzten pasaren urtean, jubilatuen etxeetan hitzaldiak eman zituzten, eta aurten egingo dute kanpaina berezi bat komertzioei eta enpresei zuzendutakoa. Bigarren eskuko azokak antolatzea. Adibidez hau, maiatzak 9, hau da, hilabete honetan oso duela gutxi, egin izan dugu udako bigarren eskuko azoka. Eta aurreikusita daukagu, irailean bizikleten azoka egitea, eta gabonetan beste bigarren eskuko azoka bat. Kontenedoreen inguruak hobeto garbitzea. Hau ere, mankomunitatearekin aurrera eramaten dugun zerbitzu bat da, eta iaz, mankomunitateak zerbitzu hau indartu egin zuen, badakizue hidrolimpiadora makina batzuekin garbitzen ditugula horrelako inguru horiek, edukiontzen inguruko eremu horiek, eta zeukaten horretarako kontratu bat, eta kontratu hori errefortzatu zuten, bai gabonetan zein jaietan egiteko, horrelako garbiketa gehiago. Gero, sakarrontziak falta diren puntuak identifikatu eta toki hauek sakarrontzi zornitzea, eta apurtuta dauden sakarrontziak berriztea. Kasu honetan ere, esan genizuen bezala, mankomunitatea ari da, edo ari zen, azterketa bat egiten, azterketa horren ondorioak zeintzuk izan dira, Eibarren sakarrontzi asko dauzkagula, bai? Orduan, horietariko sakarrontzi batzuen eremuak pizka bat berrantolatu dute, eta gu orain aztertzen ari gara, ea egoki iruditzen zaizkigun leku horiek zeintzuk diren, eta horren arabera, sakarrontzi gehiago edo gutxiago jarriko ditugu. Eta tokiko kulturaren inguruko ekitaldiak antolatzea, eta honekin, esan genizuen bezala, jadanik hemen Eibarren jai pile bat antolatzen ditugu, Euskal Jaia, Aratosteak, San Juanak, eta horiek guztiak jadanik ari gara aurten ere antolatzen. Eta honekin, zuei berriro hitza pasatzen dizuet. Gu Txad eta Jafsa gara, 6. mailako ikasleak, eta Arrateko Andramar ikastetxetik gatoz. 2025-2026 ikasturtean zer. Iaz egindako diagnostikoaren ondorioz, bigarren eskuko azoka egitea erabaki genuen, baina kontuan hartuta eskola guztien antolakuntza oso zaila dela eta udalak horrelako azokak
antolatzen dituela. Kurtso honen hasieran beste plan bat egitea pentsatu genuen. Hain zuzen ere, elikagaien xahuketaren inguruan lan egitea erabaki genuen, hondakinen kudeaketarekin arduratuta geundelako. Horregaitik gaiarekin lotutako kontzientziazioa kanpaina bat prestatu dugu. Bertan, zenbait aholku eskaintzen ditugu eta baita ere reskateren proiektuaren berri ematen dugu. Antolamendua, kontzientziazio kanpaina aurrera ateratzeko hainbat bilera egin ditugu. Batzar horietan, Eskola Agenda 2030 programan parte hartzen dugu Eibarko eskola bakoitzeko eko ordezkariak, eskoletako programako arduradunak, TBG-eko ordezkariak eta udalako ordezkariak bildu izan gara. Eskolarteko batzar hauetan, hainbat erabaki hartu eta hainbat lan banatu behar izan ditugu kanpaina martxan hasteko. Gero, erabaki eta lan hauek eskoletara eraman ditugu. Gure eskolakideekin informazioa partekatu dugu eta lanean hasi gara. Kaixo gu, Xanet, Robaina eta Helene gara. 5 eta 6. mailako ikasleak eta Juan Antonio Mogel Iturburu ikastolatik gatoz. Sentsibilizazio kanpainari buruzko informazioa zabaltzeko 3 euskarri mota diseinatu ditugu. Kartelak Arrateko Andramari, Urkizu eta Lasaia Isasi. Aurkezpenak Lasaia Zitain eta Juan Antonio Mogel Iturburu. Eta Esku Horriak Amaina eta San Andres. Euskarri hauetan reskaterina zer den eta janari xahuketa ekiditeko aholkuak ematen dira. Baita datu deigarri batzuk ere. Bauzen ekiteen urtero Euskadin pertsonako 110 kilo janari alferrik galtzen dela, edo eta eskolako menuetako janaria 110 bota egiten dela. Parte hartu dugun eskoletako ekoordezkarian artean erabaki dugu zein izango den kanpaina honen izenburua. Ez dira soberakinak janaria da. Ikastetxe guztien parte hartzailearekin osatu ditugun euskarriak taldeka ideiak proposatu ditugu eta denon artean erabaki dugu zeintzuk diren egokienak. Menik makinak Legarreko pilotalekuan, Errebal plazan eta Urkiko 16. zenbakian daude. Nola funtzionatzen du sukaldetik atera ez den eta temperatura seguran gorde den 75 gradu linea beroarentzat eta -4 gradu linea hotzarentzat janaria ontziratzen da. Lehenik bakteriak kentzen dituen makina batera sartzen ditugu taperrak. Gero, tablet batekin tiketak inprimatzen ditugu eta taperretan pegatzen ditugu. Ondoren motxila batean sartzen ditugu, eta azkenik motxila oskailuan sartzen ditugu. Ondoren garaguneko lagunek bendin makinetan usten dituzte taperrak. Edonor joan ahalko da janaria hartzera, doainik. Duela 2 urte hasi ginen reskaten programarekin. Astelehenetik ostegunera 6. mailako ikasleak arduratzen gara goizan jadanik enbasatuta dagoen janaria etiketatzeaz eta motxila termikoetan gordetzeaz. Etxera joan baino lehenago, Errebal auzoan dagoen makina ondoan garaguneko lagunak egoten dira gure zain, eta hauek dira janaria bendineko makinen sartzearen arduradunak. Kurtsoan zehar, 6. mailako ikasle denok parte hartzen dugu proiektuan eta eskolako gainontzeko ikasle guztiei reskaterina zer den azaltzen zaie.
Gu, Ana eta Luken gara, 6. eta 5. mailako ikasleak, eta San Andres eskolatik gatoz, kontzientziazio kanpaina prestatzen. Azken eskolarteko batzarraren ondoren, kontzientziazio proiektu bat egitea erabaki genuen. Horretarako hainbat materiala sortu genituen, adibidez kartelak, eskuorriak eta aurkezpenak, ikastetxean eta herrian erabiltzeko. Hauek izan ziren egin genituen ekintza nagusiak. Gelaz gela joan ginen gure proiektua saltzera, kartelak jarri genituen eskoletan eta udaleko eraikinetan, kalean informazio postuak jarri genituen, takitxo aldizkaria eta irratia erabili genituen mezua zabaltzeko. Ekintza guzti hauek apirilaren azkenengo astean egin genituen, jende gehiagorengana iristeko. Olioa ere izpide. Kanpainenek olioaren birziklapena ere izpide izan du. Horretarako, udaletxeak eskainitako inbutuak izan ditu kanpainaren ardatz. Ikasturte honetan, olioaren berrerabilera eta birziklapena azpimarratu ditugu. Olioa birziklatzeko oinarrizko aholkuak ondorengoak izan dira. Bat, olioa gorde eta birziklatzeko inbutuak banatu ditugu. 2. Olioa gehiago erabiltzeko asmorik ez baduzu, duzuen plastikozkontzi batera bota. Eta 3. Plastikozkontzia gertuen duzun edukiontzi laranjara eraman, birziklatu ahal izateko. Gu, Ane eta Naroa gara, 6. mailako ikasleak eta Lasai Isazitik gatoz. Ikastetxeetan ekoliderren partaidetzarekin kartel eta eskuorri ereduak sortu genituen eta batzarrean guztion artean behin betiko kartel eta eskuorriak sortu genituen. Beraz, eskuorriek eta kartelek informazio berdina dute denon artean adostatutakoa. Gainera, estilo berdina dute, Reskateren proiektuaren koloreak nagusitzen dira. Herritar guztiak ulertzeko egin dugun guztia 2 hizkuntzetan dago. Udalak kartelak eta eskuorriak enprematu zituen, guztira 350 kartel eta 3500 eskuorri. Materialak eraikin publikoetan daude ikusgarri. Gure lana herritarrak informatzea eta sensibilizatzea izan da. Horretarako eskuorriak banatu ditugu eta kartelak auzoetatik jarri ditugu. Informazio puntuak. Apirilaren erdialdeko herriko hainbat lekutan izan ginen eskuorriak banatzen, azalpenak ematen eta inbutu batzuk banatzen. Amainako ikasleak Tibuzioan itua kalean egon ziren, Iturburukoak Errebalen, Arrateko Andramarikoak Urki kalean, Urkizu eskolakoak Urkizu kalean, San Andres eskolakoak Bidebarrietan eta gu Lasaieko ikasleak Untzagan. Kaixo, gu Telma eta Kenai gara, lehengo eta 3. mailako ikasleak eta Lasai Azitainetik gatoz. Irratia, alde batetik Arrateko Andramari, Lasai Isasi, San Andres, Amaina eta Urkizuko ikasle eta irakasle bana Laser estudioan izan ziren. Bestetik, Lasai Azitaingo 3. mailako eta J.A. Mogel Iturburuko ikasle talde bat Arrati irratian izan ginen aurtengo herri proiektua ezagutarazteko. Irratsaioan parte hartuz, elikagaien xahuketak gaur egun duen eraginari buruzko informazioa partekatu genuen. Herritarren artean kontzientzia zabaltzeko asmoz. Horrekin batera Reskateren proiektua aurkeztu genuen. Jubilatu elkartea. Hildo beretik, 4 jubilatu elkarte bizitatu genituen helburu berdinarekin. Hau da, beraiek ere herriko herritar aktiboa gure aurtengo proiektuaren berri izatea. Bizitatu genituen 4 jubilatu elkarteak ondorengoak dira. Ipurua, Torrekua, Beheko Tokia eta Urkikoa. Oso bizita emankorrak izan ziren. Entzulek gogoz handiz entzun zituzten elikagai xahuketa eta Reskateren proiektuari buruz azaldutakoa. Galdera asko egin zituzten eta ondorio oso positiboak atera genituzten. Gu Sara eta Jaku gara, 6. eta 5. mailako ikasleak eta Urkizu eskolatik gatoz. Ikasturte honetan egindako lan guztiaren ondoren ikasi dugun gauzari garrantzitsuenetako bat da elikagaien xahuketa, benetako eta gertuko arazo bat dela. Eta askotan ez garela konturatzen zenbat janari amaitzen duen zakarrontzian beste pertsona batzuek behar duten bitartean. Reskateren proiektua ezagutzeak ekimen solidario eta jasangarri bat gertutik ikusteko aukera da. Soberan geratzen diren elikagaiei 2. aukera bat ematen diena. Uste dugu horrelako proiektuek oso garrantzitsuak direla. Elkartasuna, ardura eta ingurumenarekiko konpromisoa uztartzen dituztelako.
esperientzia oso positiboa da. Gainera, horrelako proiektuek modu praktikoago eta erreago batean ikasteko aukera ematen dutela uste dugu. Eta orain ikasturte honetan Eibarko eskolek egin dugun lan guztia aurkeztu ondoren galderak egiteko tartea ireki nahi dugu. Pozik erantzungo ditugu zuen galderak eta gure esperientzia zuekin partekatuko dugu. Eskerrik asko guztioi, benetan lan bikaina egin dozue, zorionak berrido, benetan jarraitu horrela. Reskaterin proiektua komentatu dute zuen ikaskideek, zuen aurkezpenean maiz aipatu duzue, eta arazoa baldin bada janari larregi erosten dela, erabiltzen dugula eta soberakinak daudela, Reskaterin proiektua uste dugu, konponbidearen parte garrantzitsu bat dela. Eta guri gustatuko litzaiguke jakitia, zuek ze iritzi dakazuen proiektu honi buruz, Reskaterin proiektuari buruz, eta bide batez beste galderatxo bat, ia sentsibilizazio kanpaina egin aurretik edo eta jaso aurretik, ia proiektu hau ezagutzen zenuten. Aldez aurretik, mila esker. Reskaterin oso proiektu interesgarria eta erabilgarria da. Batez ere, elikagaien xahuketa murrizten laguntzen duelako. Gainera, soberak geratzen den janari aprobetxatzea eta behar duten pertsonei eskura jartzea idea oso ona iruditzen zaigu. Sentsibilizazioa kanpaina egin aurretik ez genuen Reskaterin ezagutzen, baina oso ekimen berritzaile dela iruditzen zaigu. Gainera, hainbat herritar martxan dagoela ikusteak erakusten du benetan erabilgarria da. Egunon, ni Vanessa naiz, lehenik eskertzea egindako aurkezpenengatik, zorionak bebai guztioi egindako lanagatik, ikusten dalako bebai zuen alegina eta gogoz egin dezuela lana, eta nire galdera izango zen, zer moduz ikusi dezuela, zer moduz aritu zarete proiektu honetan, eta zuen auzoan, adibidez, nola ikusi dezuen auzokideak proiektu honekin? Pozik gaude proiektuarekin. Egunero, 5. eta 6. mailetako ikasle bana jangelara goaz razioak etiketatzera eta garraiorako motxiletan sartzera. Gero atezainari eramaten dizkiogu, berak makinara eramateko. Lana erreza da eta gustora aritzen gara. Makinak arrakasta handia izan du auzoan, berehala ustutzen da. Baina auzoko jubilatuen etxera joan ginenean, batzuk pentsatzen zuten makinaren erabilera erregulatu beharko zela, eta bakarrik beharra duten pertsonei erabili beharko zutela. Egunon danoi, ni Nerea naiz, eta lehengo gauza, eskerrak emotia noi hemen egotia gaitxik, zoriondu nahi zaitxuet bebai oso lan ona indozuelako, bai ikasle eta irakasleok, eta, pentsatzen dut oso lan garrantzitsua dela, ze, darabiltzuen gaia, benetan importantia delako. Eta, nik galdetu nahi notzuen, indozuen lanan inguruan, ia zer izan dan zaiena edo, eta baita difusio materiala diseinatzeko momentuan edo, ze arazo edo ze oztopo eukido zuen. Eskerrik asko. Gauzarik zaiena izan genituen ideia guztiak kartel edo eskuorri batean sartzea izan zen. Ikastetxe bakoitzak bere ideiak proposatu zituen, eta gero, hilean behin egiten dugun eskolen arteko batzarrean
Denen artean, gure ustez egokienak zirenak aukeratu genituen. Iritze eta ideia bezberdinak errespetatuz, lortuguna azken emaitza izan zitekeen onena dela uste dugu. Kaixo, egunon Isabel naiz, eta lehenengoa mila esker denoi etortzegatik eta bihotzez zorionak zure lanagatik, oso ona da, benetan. Egin duzuen lanak hausnarketa eta ideak ona erakusten ditu, ez sormena bakarrik. Hori oso garrantzitsua da. Nora aukeratu zenituzten kanpainako 7 aholku nagusiak? Guztira, 59 aholku bildu genituenez, hauek taldeka salkatu genituen. Asko antzekoak baitziren. Salkatutako 5 kategoriak hauek izan ziren: sukaldea, platera, erosketa, kontserbazioa, soberakinak eta olioa. Talde bakoitzatik aholku bat hautatu genuen, eskolarteko batzar batean. Kaixo, egunon, Milon naiz, gazteria batzordeko zinegotzia naiz, eta benetan asko posten da Eibarko gazteek horrelako proiektu batean parte hartzea eta egindako landagatik, eskerrak eta zorionak. Nire galdera da, izan dituzue kalean informazio puntu batzuk, eta bertan izandako esperientzia zein izan den, jendea hurbildu den, eta nola zuek sentitu zareten, kalean egotea jendea horrean batzutan ez da erreza, eta jakitea zuen esperientzia zen izan den. Eskerrik asko. Hasieran esen jende asko gerturatu, guaz eginen jendearen gana hurbiltzen. Herritarren erantzuna oso ona izan zen, oso ondo eman genituela salpenak eta eskerrak eman zizkiguten, esperientza oso polita izan zen. Egunon, gaztiak, zorionak, oso interesgarria da lako proiektuak aurrera doia zen ikustia eta ohiturak aldatzen dabezen ikustia. Eta nire galderia da kanpainaren ondoren aldatu aldia zen zuen janarikeko ohiturak. Kanpainari esker janaria aprobetxatzeko aukera desberdinak ezagutu ditugu, eta orain modu kontzienteago batean kontsumitzen dugu. Kaixo, egunon, ni Leire naiz. Zorionak egindako lanagatik, eta benetan eskertzekoa da erakutsi duzuen konpromiso maila eta gauzak ingurumena hobetzeko gogoa. Nire galdera da pixka bat, lan hauen ostean zer gehituko zenukete, zer hobetzeko ikusiko zenukete berriro beste kanpaina bat martxan jarrizkero. Eskerrik asko. Gazteengana iristeko eta papera aurrezteko divulgazio formatu berriak planteatu. Adibidez, bideo laburrak egin TikTok edo Instagramerako, erronka virtualak sortu, eta adibidez, herriko denetan kodigo QR-ak jarri informazio mugikorrean ikusteko. Amaitzeko, eskerrak eman nahizkiogu udalari batzar honetan parte hartzeko eta gure lana aurkezteko aukera emateagatik. Era berean, eskerrak eman nahi dizkiagu proiektuan lagundu duten pertsona eta erakunde guztiei. Espero dugu gure lanak elikagaiak aprobetxatzearen garrantziaz eta reskateren bezalako ekimenak babestearen beharraz pixka bat gehiago kontzientziatzeko balioa izana. Eskerrik asko zuen errelatagatik. Benetan, lehen esan dudan bezala, lehen esan dut oso interesgarria izango zela eta gainera oso aberasgarria izango zela eta benetan horrela izan da, egin dozuen aurkezpenak oso hori interesgarriak erakutsi dozue lan pilo bat egin dozuela aurten eta horrela jarraitzera animatzen zaituztet benetan. Eskerrik asko egin dozuen lanarengatik
Eskerrik asko bebai gure zinegotziei, hemen egon diren guztioi. Bueno, espero dut gaurko esperientzia aberasgarria, polita izan dela espero dut. Eta, bueno, eskerrik asko bebai Banesari gure ingurumen teknikariari, ze lanpillo bat egiten da proiektua bebai aurrera eramateko. Eta, ez dakit zeo zer esan nahi dozun, edo, orain daukagu argazkiza eta gero luntza, baina, zure hitza. Badakit gogua aukiko dozuela luntzera 11:00 jeisteko, baina niri gustoko jatan esatia, aipatu dituzuela kontsumoa, ekoizpena, eta nik gehituko nuke, gehituko nituzke bebai, baliabide naturalak. Ze ekoizpena mugatua da, ezin da mugagabea izan, eta kontsumoa arduratsua izan behar da. Eta kontsumo arduratsua denon esku dago. Guztio gara kontsumitzaileak eta kontziente izan behar gara, kontsumoa ere mugatua izateak konponbidearen zati bat dela. Esan duzue, sukaldatzerako orduan kopuru ero kantitate handiak erabiltzen ditugula, gero soberan gelditzen da, esan duzue larregi erosten dugula baita ere, eta horren konponbidearen zati garrantzitsu bat da, soberakina berrerabiltzen jakitia. Eta zuek aukeratu dozuen leloa ez dira soberakinak, janaria da guztiz ados gaude, eta leloa izateaz gain guztion helburua izan behar da. Berriro ere mila esker, jarraitu horrela, langile eta arduratsu. Eskerrik asko. Eta zoriona. Oso ondo, berriro ere, mila esker guztiei, bai ikasle, irakasle, zinegotzi eta loreari bebai, DBG-san ere kriston lan egin dutela. Eta orain, ez baldin badituzue galderarik, norbaitek nahi du zeo zer galdetu, edo zalantzaren bat, edo zeo zer? Ez? Bestela, danak 11:00 egingo dugu argazkitxoa lehenago, eskaileretan, betiko moduan. Venga, gero arte.